Hau da, tokiko agintaldi honetako azken ohiko batzarra, eta une egokia da herri gisa ditugun erronkei buruz hausnarketa egiteko. Erronka gainera horiei nola egin diezaiokegun aurrere garrantzitsua da eta alde horretatik ere zerbait esango dugu. COVID-19 eragindako pandemia, Errusiak Ukrainaren aurka egindako inbasioa, horniduren krisia, krisi energetikoa, prezioen igoera, azken urte hauetan aurrekaririk gabeko egoerak bizi izan ditugu eta bizi izaten ari gara. Eta erakunden artean, eta bereziki udalerrien artean, lankidetzan eta koordinazioan ban eginda, euskal gizarte gisa aurre egin diegu beti. Egoera zail horietan, aurreko garaietan bezala, udalen erantzuna eredugarria izan da. Eta alde horretatik ere, zoriondu nahi zaituztet. Mundu aldatzen ari da, gero eta azkarrago, eta ziurgabetasun handiko testuinguru horrek oso adi eta dinamiko egotera behartzen gaitu. Bereziki udalerri gisa, eraldaketa eta kohesio sozialaren eszenatokia garelako. Pertsonak erdigunean ditugu eta ezin dugu inor atzean utzi. Udalok gero eta zeregin garrantzitsuago izango dugu abian den Euskadiren trantsizio hirukoitzaren aurrean, soziodemografikoa, ekonomiko digitala eta klimatiko energetikoa. Tokiko erakundeok bidea irekitzen ari den gizarte berriaren eredu eta isla izan behar dugu.